Asko arduratzen gaitu gai honek, ze eragina izaten ari den koronavirusa garraio publikoan, beste alorretan ere noski, baino garraio publikoan ere bai. Ikusten ari gara edo ikusi ditugu hobe esanda duela bi aste, duela aste bat zer nolako irudiak ematen ziren hainbat garraiotan, pilaketa irudiak. Egia esan azken egunetan ez gaudela hainbeste ikusten, gutxienez hedabideetan, baina horrek ez du esan nahi arazoak guztiz konponduta daudela, eta horregatik iruditu zaigu interesgarria Elkarrekin Podemos Izquierda Unidak egin duen proposamena. Esatea, arazoak ez daudela konponduta, ze adibidez, atzo bertan jakin genuen EHUko ikasle kontseiluak e-mail bat bidali ziela ikasle guztiei, EHUko ikasle guztiei, esanez, habilitatu dutela webgune bat, EHUren webgune ofizialean leku bat, kexak jartzeko, esateko ze garraio publikotan zeuden edo dauden pilaketak eta inkluso argazkiak igo ahal izateko. Beraz, oraindik emaitza ez dago jasota, baina horrek ja erakusten du arazoak oraindik jarraitzen dutela. Alde horretatik, esatea, azpimarratzea proposamenak esaten duen gauza bat, baina guretzat funtseskoa zena, eta zen maiztasunak handitu egin behar direla, errefortzu zerbitzuak jarri behar direla, hora puntetan, punta orduetan, hain zuzen ere jende gehien pilatzen den momentuetan, eta bestetik iruditzen zitzaigun abagune aukera polita proposamena gehitzeko beste proposamen batzuk neurri preventiboak ere biltzeko proposamen horretan. Eta beraz, azken finean, 5 neurri aurkeztu ditugu gure osoko zuzenketan, eta gutxi gora bera, halaxe jaso da baita ere lortu dugun erdibidekoan. Esatea gure zuzenketan oso ondo berizten genuela Jaurlaritzaren menpe dauden garraio publikoak, Euskotren trena, Euskotren tranbia eta Euskotren autobusa, eta uste dugu hoiei zuzenean dagokiola Jaurlaritzari 5 neurri hauek aplikatzea, eta bestalde egongo ziren beste garraio publiko batzuk agian Jaurlaritzaren menpe ez daudenak, baina bai Jaurlaritzak partizipazioaren bat daukala edo finantzazioaren zati bat daukana, eta beraz uste dugu gomendio mailan ere eman beharko lituzkela 5 neurri horiek. 5 neurri horietan lehena, esan dudan bezala, maiztasunak handitzea izango litzateke ordu jakin batzuetan. EH Bilduko garraio lantaldean eztabaidatu genuen eta iruditu zitzaigun garrantzitsua zela jartzea neurriren bat. Eta iruditu zaigu ibilgailu bat 170-tik aurrera okupatuta dagoenean, ja distantziak mantentzeko arazoak daudela, eta beraz hor jarri dugu muga bat. Muga hori ez da eztabaida ezina, eztabaidatzeko ere jartzen genuen, baino Inigo Martinezek esan bezala ez da jaso eztabaidarik zuzenketan, eta beraz, hortxe gelditu da zifra hori. Uste dugu okupazio hori gainditzen denean, errefortzuzko zerbitzuak jarri behar direla, eta hori jarrita aforoen mugaketa hori jar daitekela, baino ez aldrebez. Uste dugu aforoen jetxiera onartu daitekela, baldin eta maiztasunak handitzen badira. Beste neurriak izango ziren, bigarrena aireztapenarena. Uste dut nahiko frogatuta dagoela jadanik koronavirusa aerosolen bidez transmititzen dela, eta beraz aireztapena gako da kontua honetan. Eta beraz, iruditzen zaigu, hainbat garraiotan ezarri diren neurri batzuk oso interesgarriak direla. Ni adibidez Gasteizko tranbiaren erabiltzailea naiz, eta pandemiaren hasieratik ez, baino pixkat aurrexeago ezarri zuten neurri bat oso interesgarria, eta da geldialdi guztietan automatikoki ateak irekitzen dira, eta beraz airea errenobatu egiten da. Eta uste dugu, halako neurri simple bat proposatu beharko litzatekela beste garraio guztietan. Horrekin batera, autobusetan leiho txikiak irekita egon beharko lirateke denbora guztian, eta garraioak eskualde mailakoak baldin badira edo denbora gehiagokoak baldin badira, uste dugu txoferrek 20 minuturo aktibatu beharko luketela aireztapen sistemaren bat. Berriz ere, 20 minutu horiek eztabaidagarriak dira, baina iruditzen zitzaigun garrantzitsua jartzea nonbaiten kopurua hitz egiteko. Ez da egon elkarrizketarik. Hirugarren neurria litzateke garbiketarena, desinfekzioarena. Uste dugu zerbitzu guztien amaieran desinfektatu behar direla ibilgailuak, kasu batzuetan egiten da jada,
baina uste dut aprobetxatu egin behar zela proposamen hau pixka bat eskatzeko sistematizatu daitezela prebentzio neurri horiek. Eta beraz, garraio batek zerbitzu jarraia ematen badu, uste du gehienez 2 orduro edo garbiketa bat egin beharko litzatekela. Berriz ere, beste zifra bat eztabaidagarria, hitz egiteko jartzen zena, baina elkarrizketarik ez da egon. Laugarren neurria, bidaiarien segurtasunarekin lotuta zegoen. Distantziak mantendu behar dira, maskara eraman behar da, kontrolak areagotu daitezke, nik uste orain arte ere kontrolak egon direla, segurtasun langileek lagundu izan dute horretan, eta eskertzen da haien lana, baina uste dugu, akaso orain arreta jarri behar dela baita ere, ibilgailuen barrukoa utzi gabe, baita ere geltokietan. Uste dugu geltokietan ere pilaketak eman izan direla, eta bertan ere distantziak mantendu beharko liratekela, bereziki geltokiak itxiak baldin badira, ezta? Eta azkenik, langileen segurtasuna legoke. Langileen segurtasunerako uste dugu jarri diren manpara asko ez direla egokiak, jaso izan ditugu kexak, manparek batzuetan euria egiten badu eta gero eguzkia ateratzen bada erreflejoak sortzen dituzte, eta zentzu horretan segurtasuna igual batetik osasun neurriaren ikuspegitik ona da, baina bestelako trafiko segurtasunaren aldetik arrisku bat suposatzen du, eta beraz proposatzen genuen erreflejorik gabeko manparak jartzea, saiatu egin beharko ginateke ordainketak txartelaren bidez sustatzea, edo inkluso mugikorren bidez, eta langileen bestelako lantokietan ez bakarrik gidatzen ari direnean, baita ere bulegoetan, komunetan eta aldageletan uste dugu bertan epiak eskuragai egon behar direla, ezta, maskarak, hidrogela eta abar. Eta hoiesek ziren gure 5 neurriak, nahiko teknikoak ikusten den moduan, eta ez dugu oso ondo ulertzen zergatik ez da egon elkarrizketarik. Esatea, noski, inbertsio bat beharko litzatekela honetarako, inbertsio horrek, batez ere beharrezkoa litzateke inbertsioa maiztasunak handitzeko zenbait puntutan, baina naiz eta horrek garraio publikoan pilatzen ari den defizita zertxo bait igoko lukeen, uste dugu neurri hau hartzen ez baldin bada, azkenean defizita oraindik handiagoa izango dela, ze jendea jende batzuk, berritar batzuek ikusten dute, ez direla neurriak behar den bezala gordetzen zenbait puntutan, eta beraz hori joaten ari da garraio publikoaren kontra. Beraz, uste dugu benetan defizita handiagoa izan dadila ez badu nahi jaurlaritzak, uste dugu bermatu egin beharko litzatekela garraio publikoaren osasun eta segurtasunak 5 neurri hauek aplikatzen.